Kaixo, egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste amaiera artistiko batera. Joan den astean Mikhail Platov amaiera artistiko bat ikusi genuen. Aste honetan bere anaiarena ikusiko dugu. Vasili Platoven amaiera artistiko bat. Eta hau ere, joan dela aste batzuk bezalakoa, gaztelu amaiera da. Bueno, lastera hasiko gea botaban egiaren gaztelu amaierekin, horiek ere ikusgarriak izango dira. Eta baliegarria die gaztelu amaierak ikasteko. Bueno, amaiera artistiko honetan zuriak irabazi behar du. Eta zergatik hau irabazita dago. Estatikoki ikustezakegu pieza beltzak oso gaizki kokatuta daudela. Oztopatzen dira elkar. Laupeoiak ez dio uzten gazteluari B zutapean garrizkeo hori erasotzea. Eta G8 erregeak ez dio uzten 8. hilara, babes? Hala ere, arraroa ematen dugu ere bastia, baina ez da dago. Lehenengo mugimendua oso arrasa da. Pesei. Ia aurreratu egin behar da. Eta hemen, 3 aldaera nagusi daude. Erregea F7, gaztelua G7 eta gaztelua G1. Banan ikusiko gaitu. Hasi gaitezke, ikusgarriena dena kaso, errege F7. Hemen, gaztelua F3 jake, erregea G7 oso txarra da, ez dio guzten gaztelu beltzari bueltatzen, beraz, erregea E7 eta orain dator magia. Gaztelua F8. Noski, gaztelua mugitziak ez du ezer egiten. Erregeak jaten badin badu gaztelu txuria, B7 eta urreko mugimenduan, peoiak koratuko du. Hau, nahiko zaila izango da irabazteko, irabazta dago, moduluek esaten duterako. Vale? Bueno, baina erregea, gaztelua F8 ordez, beltzak beste aukera badauka. Eta da, bere pegia aurreratzea, B3. B7, B2, B8 dama. Zekatik da aukera bat. B1 dama jake, dama B1, gaztelua F1 jake eta dama atzean dago. Baina, gaztelua F1ek zabatzen dio dama alde zuriari. Eta onoski irabazta dago. Gaitezen ordun hasierara. B6 eta gero, ze beste bi aukera ditu. Beltzak. Gaztelua G7. Eta da, ja askotan ikusi dugun beste motibo bat. Gaztelua G3. Gaztelu hori hiltzatuz. Gaztelua G3 eta gero, B7 eta horrek koroatuko du. Nire gertatzen da lehen da bezixak ematen badin bada? Gaztelua G1 jake. Errege E2 motibo berdina mantenduz. Gaztelua G2 jake. Errege D3. Ez dago beste aukerarik. Baina gora juteko. Eta ematen du, hau lortuko duela zeo zer beltzak. Ze orain ez dakago gaztelua G3. Gaztelua G3 jake izango zelako. Baina orain gaztelua E6. Erregea F7, B7 eta pioiak koroatuko du, edo hau irabazta dago dena delako. Erregea F7 eta gero, jokatu eteke noski. Gaztelua B7, erregea zelao, erregea F7, gaztelua H6, erregea G7, gaztelua C6, eta gertatuko dena da, zuriak gaiztuko duela bere peoia, errege beltza oso urrun dago, eta hoia gazteluena amaieran ikusi genuen bezala, erratz irabazta dago. Espero dut gustatu izana, eta hurrengo bideo batera arte.